Udaloentzako mila biderra aipatu dugun bezala bere biziko garrantzia dauka herritarrak informatzea eta herritarraik udala egiten dagoenaren berri ematea. Hondakinena badakigu oso gai politizatu izan da, gatazkatsua izaten ari da eta titular gehiegi jasotzen ari dena. Sarri, horregatik bere biziko garrantzia ematen diogu herritarrak zuzeneko informazioa jasotzeari eta modu horretan bere iritzia sortzeko bidean, iruditzen zaigu, erraminta tresna importantea dela. Mila aldiz esan dugun bezala, udal ordezkariak hemen, areto honetan, lehengo urteko uztailean ezarri genituen oinarriak, bilketa sistemaren oinarriak, ez zian teknikoa, oinarri politikoak, hau da, zer izango zen etorkizunean ze oinarri izan behar zituen bilketa sistemak, nahitaezkotasuna edo kutsatzea ezala eskubide, eta bestalde, 160, reko birziklatze tasatara iristea lehenengo fase batean, hondakin maila dituriko eragile horrek, mai horrek, gune horrek, baldintza plegu batzuk adostu zituen ondoren ikerketa edo adituak diren enpresa batek ikerketa burutu zen. Horregatik gonbidatu nahiko genituzke herritarrak, zuzenean entzuteko ikerketa egiten ari diren teknikariek egin duten alaren esplikazioak entzun ditzaten. Asteartean bigarren fasea aurkeztu nahi da, bigarren fase honetan 5 izan dira azterturiko sistemak, horiek hauexe dira, azken finean 5. kontenedore voluntarioa, Gipuzkoako zenbait herrietan egon dana, Zarautz kasu, nahitaezko 5. kontenedoretan, edo 5 kontenedoretan barkatu oinarrituriko sistema, egia da sistema hau dala Zumaian adostu zena eta hor da biltza, baino ez dago herririk hau martxan duenik. 3. sistema izango litzake bilketa sistema mixtoa diturikoa, Itsasondon duela 2 urte martxan jarri zena, nahiz eta orain ez dagoen bertan, hau da orain jatzateko sistema erabiltzen dute. 4. egongo litzake bilketa sistema komunitarioa, hau Oviedo, Milan eta horrelako beste zenbait herrietan edo hirietan burutzen dena da. Eta azkenik, 5. atzateko sistema Usurbilen, Iruran, Alegin burutzen dena. Beraien aldetikan sistemaren edo sistema desberdinen azterketen emaitzak aurkeztuko dizkigute, sistema bakoitzak Tolosan izan ditzazkeen beraien ikerketaren arabera, izan ditzazken biziklatze tasak, onurak, kaltiak, eta horren inguruko hausnarketa plazaratuko digute, eta besterik gabe, gure asmoa litzakena da, herritarrei gonbitea egitea, parte hartu izaten. Azken finean, berein iritzia sortzeko, bereik egiten ditzazken dudak, argitzen saiatuko dialako, pentsatzen dut, kasu honetan, idemako teknikariak.